Donostiatik Irunera, Hernanira, Hondarribira eta Pasaiara bitarteko herrialdearen paisaia mapa. Adderley Wilcox Slade kapitainak egina. Donostia inguruko Britainiar Legio laguntzailearen jardueren azalpen mapa interesgarria dugu. Bilboko Oleaga Pont bilduma pribatuak Zumalakarregi museoari utzia. Mapak Donostia eta Hondarribia arteko gunea hartzen du, hegoalderantz Hernaniraino. Bertan, Britainiar Legio laguntzaileen ekintzak adierazten ditu 1836ko maiatzak 5ko borrokatik hasi eta 1837ko maiatzean Irun eta Hondarribia konkistatu zituzten arte. Mapak ez dauka argitalpen datarik, baino badakigu The United Services Magazine aldizkariak aipamen bat eskaini ziola 1837ko abuztuko alean. Britainiar Legioaren akzioak mapan kokatzeaz gain, idatziz ere adierazten dira, oharlerro luzeetan. Azpimarratzekoa da nola Oriamendi Britainiar Legioak Euskal Herrian jasandako porrotik handiena ezusteko gertaera soila bihurtzen duen testuak. Garai honetan eta esparru berdina jasotzen duten bi lan ezagutzen ditugu. Bata George de Lacy Evans Britainiar Legioaren buruzagiak Londresen 1840an argitaratutako Memoranda of the Contest in Spain liburuan eskaini zigun James Wilde kartografiaren lana. Iparraldea ezkerrean aurkitzen dugu mapa honetan, jarraian dagoen James Wilde egile. Beraren The Country Between San Sebastian and the French Frontier izeneko mapa da. Honek, ostera, hegoaldea goien kokatzen du, hankaz gora alegia. Garaiko gai berdineko beste bi mapekin alderatuz, Sladenaren berezitasuna erditxori ikuspegia dugu, benetan bitxia. Bestalde, sekula ikusi ez dugun mapa mota da lehenengo karlistaldiari dagokionez, eta ez dugu beste inongo bilduman alerik ezagutzen. Egilea, Adderley Wilcox Slade ere oso interesgarria da. Britainiar Legioaren artilleriako kidea izan zen. Gaueko telegrafo modelo bat eraiki zuen, itsas antolakuntzari buruzko hainbat liburu, Britainia handiko estatistika klimatikoak edo komunikazioei buruzko liburuak argitaratu zituen, baita Mauritaniari buruzko lan bat. Poesia ere argitaratu zuen eta The Prince of Panama eleberria ere bai.